irakasleren bat, ero batzuk, txintxe xamarrak direnak. Hau da, zugana etortzen direnak, esanez, haizu, baldago zerbait berri ikasleekin egiteko eta. Bueno, hori izan zen egoera, Asier eta Edurne, ere, Eskudatzako Luis Ezeizako irakasle bat, biak etorri zirenean nigana hori esanez. Osea, eta jartzen zaitue konpromiso batean, azkenean. Ze erantzun bat eman behar duzu, eta erantzun hori batzutan ez da izaten denen gustokoa. Baina, bueno, kasu hartan eta proiektua garatzen ari zen, eta horri heldu nion pixka bat jende honekin zerbait berria proposatzeko. Nor jartzen duen bezala, nik nire satian behintzat 3 gai hauek jorratuko ditut. Batetik, zein izan zen ideia hori, jatorrizko ideia hori, gero zenolako hardware ekipamentua erabili genuen, ez duena zerikusirik hemen aipatzen diren tablet, Chromebook eta era hortako gauzakin, osea, gurea oso normala da. Aipatzen, efectivamente, con D. Eta azkenik, erabilitako softwarea zein zen. Bi aldetik, batetik ordenagailuetan erabilitakoa, eta bestetik gailu mugikorretan, telefono mugikorra kasu honetan. Bueno, jatorrizko ideia lehen esan dudan bezala Kataluniatik dator. Katalunian dago, urte desente daramana olako kontuetan, talde bat Lazenet izenekoa. Bertako kide bat da, interneten zabitzaten oketonan asko entzuten dana, eta zorionez berriro martxan dabilena gogotsu eta oso animo handiekin, Ramon Barlan izeneko irakasle bat, ez nago seguru momentu honetan non dabilen, baina garai hartan uste dut Kalgrabat institutuan zebilela lanean. Eta haiek garatu zuten proiektu bat Barcelona barruan eta lan euren ikasleak bertaraino eraman, eta QR kodeak erabilita eta koordinatu geografikoak erabiliz Google Maps eta era hortako programa batzuk eta lan, ikasleak Barcelona eraman, toki jakin batean askatu, entre comillas, eta bete behar zituzten hainbat froga. Hori, Barcelona batean egin daiteke agian, baina herri txikietan eta lan zailago izaten da. Hain arrakastatxoa suertatu zen proiektu hau, Bartzelonan ospatu zen Mobile World, olako bat kongreso batean eta lan ere erakutsi zutela, jendeari erakusteko zen olako gauzak egin daitezken telefono mugikorrekin, sare, 4G-ko sareekin, eta bar. Eta bertan, momentu honetan oraindik ere, aurtengo deialdea irekita dute, eta jarraitzen du toki berean, kongreso horren, web horriaren azpian, ero harren babesean eta holan, kaleratzen proiektu honekin zerikusia duten, bai izena emateko tokiak, bai materialak, aholkuak, eta bar. Hemen agertzen dira bi ideia, hauek bila ari zirena zan gazteek eta holan nolabait jakitea, ero teknologi mugikor horiek erabilita, jakitea toki jakin batean, hiri batean, kasu honetan, Bartzelonan, tokiak aurkitzen, mugitzen batetik bestera, gauza habilidade guzti horiek eta holan garatzen. Eta gero bestetik izan, herrian, ero hiri horretan eta lan zeuden hainbat puntu interesgarriak eta mapeatzea Google Mapseko mapa batean. Horretarako, lehen esan dudan bezala, erabiltzen zituzten olako tarjeta batzuk, QR kodearekin jakiteko nora joan behar zan eta bar, eta bertan zer egin behar zuten, erabili zituzten beste baliabide batzuk interneten daudenak, Instagram eta era hortako gozak, eta, hauxe esan, gutxi gora bera Barcelonaan egiten zutena. Guretako esan egokiena, bigarren hezkuntzako ikasleekin agian egin daiteke, eraman hiri batera eta bertan askatu. Egia esan behar da ere, mugikorretan instalatuta zutela alako jarraipen bat egiteko zenbait aplikazio, bada espada zerbait gertatzen bazan ere, modu azkar batean jakiteko nun zeuden eta bertara ailegatzeko. Eta lehenengoko bertsioetan ere, okerrezpanago, ero guraso, ero irakasle batzuk eta holan joaten ziren distantzia batera kontrolatzen ikasle horiek zer egiten zuten, ero nundik nora zebitzaten. Zerbait gertatzen bazan, lagundu alizateko. Hori guretako esan egokiena, guk egin behar genuen lehen hezkuntzako ikasleekin.
Beraz, hasi ginen ja egokitzen hasieratik. Hau da, esan hiri bat, zan herri bat, eta herri horietan etolan, nolabait, ginkana antzeko zerbait antolatzen genuen, pista horri jarraituz, ikusteko herrian zeuden gauza interesgarriak. Bueno, hardware aldetik. Batzuendako igual momentu honetan oso motelak bihurtu diren aparato batzu duzue hor, irudian, lehen hezkuntzarako Eskola 2.0 programa barruan banatu ziren ekipoak, eta ekipo hauek erabili izan dira, hainbat gauza egiteko, blogetan eta bar. Bestalde batetik ere, arbel digitala. Zenbait lan, burutu behar ziren zenbait gauza, ero prestatu behar ziren hainbat dokumento, ero testoak, audioak eta abar, egiten zen arbel digitalean jende guztien, ikasle guztien emaitzak eta aportazioak etolan jaso ahal izateko. Eta azkenik, noski, telefono mugikorrak. Batzuk ikasleek eurek ekarritakoak eta beste batzuk berriz etxean eskatuta. Gurasoi eskatu zitzaien laguntzeko. Izteko, egun batez, tresna horiek etolan halako aktibitate hau burutu ahal izateko. Softwarea, blogak, ikastetxe bakoitzak blog bat zuen eta blog horretara bideratzen ziren QR kodei esker ikasleak informazioa jasotzeko. Hau da, Eskoriatzako eskolak egin zuena eta hau berriz Elgoibarkoak. Bueno, ordenagailuan erabili izan softwarea zan batetik testu prozesatzaile bat, kasu honetan OpenOfficeko writer, ero bestela Officeko Worda bera, ero Googleekoa ere bai, ikastetxe bietan dago Google Apps, eta zenbait momentutan erabili dezakete lasai asko dokument idazteko taldean idatzi ahal izateko. Audacity ere bai, grabazio batzuk egin behar izan ziren, eta hasierre kontatuko dizue zergatik eta e-books, kokatzeko egindako grabazio horiek goian eta erreferentziak emateko bai blogaren bitartez, gure kasuan esan egin, baina bestela QR kodeen bitartez ere egin daiteke hori bera. Bueno, Google Maps, lehen esan dugu, jokua dela geolokalizazioa erabiliz eta bar, orduan ezinbesteko izan zen alako tresnarik erabiltzea. Google Drive, lehen aipatu dudan bezala, eta software hori bera. Mugikorretan, izan zen, batetik QR-ak irakurtzeko programa bat, eta hemen, jarri dut batena, barcode eskaner hori da azken batean guk erabili genuena, baina ensaio error, hemen izan zen, Juan frogak egiten, QR kodeak sortzen ziren interneteko helbide batean, daude dozenaka, zuek frogak egin, eta mota ezberdinetako QR-ak eginez. Hau da, batzuk koloreetan, beste batzu berriz barruan irudiak zituztenak eta bar, eta beste batzu normalak. Ondoen moldatzen zana gure beharretara, zan hau. Eta hau daia, cuestión de gustos y colores. Google Maps, noski, mugikorretan ere bai, eta Instagram, ze azken batean, pasatzen ziren punto bakoitzetik, argazki bat bidali behar zuten. Bueno, eta hemendik aurrera, Asier. Vale. Saioarekin hasi baino lehenago 3 gauza argitu nahi ditut. Ez dudala esebez saldu nahi. Bigarren gauza, nire ez dela hoberena eta beste gauza asko egon daitezkela hobeak, eta azkenean tutore simple bat naizela. Ez naizela ez aditu bat, ez hemen txarla hauetan eman dizkiguten kriston adituekin, ni tutore bat naiz. Obideok esan duen bezala, friki pixkat puntu hori badaukat ere, baina ez naiz ez da ikateko arduraduna ere, ez naiz tutore bat, 3. ziklokoa. Hori ikusita, bueno, proiektua Koldok esan duen bezala, berretxegunetik pixka bat lagunduta zegoen, eskola desberdinak partatzen dugun mintegi batean zegoen, eta eskatu zitzaion laguntza zerbait berezi egiteko eta zerbait desberdina egiteko. Ondoren, batzuk martxan hasi ginen, eta kasu honetan 2 eskolan arteko elkarlana izan da. Eskoriatzako Luizezizako eskolakoena eta Elgoibarko herri eskolakoen arteko elkarlana izan zen. 2 eskoletan
proiektuak daude, baina ez proiektua saldu dizkiguten bezala, denak itxia. Ez, gure proiektua dira libreak, askeak. Azten gara puntu batetikan, eta ez dakigu non bukatuko dugun. Edo nora bidaliko diguten proiektu horiek. Orduan, poliki-poliki, ensaio horre eginez, gauza batzuk, ondo joan zaizkigu, eta beste batzuk ez, bueno, hori da guneroko gure lana. Probatu, ondo datorkiguna eraman aurrera, eta ez dakiguna ondo, bueno, horrengoan ez dugu aplikatuko. Hori esanez, bueno, proiektuan, landutako kompetentzia. Hor dituzu, azkenean ikusten baldin dituzu, kompetentzia guztiak landu ziren proiektu honekin. 8-6 landu ziren, eta landu genituen arloak ere hor izango dituzu orain. Ikusten duzu gure kasuan, euskeraz landu ziren hainbat arlo, ingurunen herriaren ondarea, matematikan, eskala, planoa, eta hor jarri ez ditugun beste hainbat gauza ere atera ziren, eta landu direna. Baina umen eskaeraren arabera, hau da, beraiek heltzen ziren momentu batean, puntu batetara, eta horren arabera joaten ginen aurrera ginez. Ez argitaletxe, liburu edo batek agindutakoaren ondorioz. Bueno, komentatu dudanez da proiektuka lan egiten dugu. Orduan, proiektua berez da umen interesatik abiatzen den proiektua. Hemen trampa txiki bat egin genuen. Gun jinkana bat egin genuen, eta jinkana bat, azkenean saldu behar izan genien. Ezen izan zaila, noski. Esaten baldin badiezu, mugikorrak eskolara ekarri behar dituztela, Instagram erabili behar dutela, ordenagailuak erabiliko dituztela, eta gainera, kalera ere joango direla, eta gainera, beste herri batera, txango bat egingo dutela, argi dago, erreza da saltzea, hori ez dago arazo hori. Orduan, lehen da bizasi ginen aurre ezagupenekin, zer zekiten jinkana bati buruz. Eta eskola bietan ere teknikak, IKK-iko teknikak erabiltzen dira. Bai taldekatzeko orduan, talde txikiak egiteko edo talde handietan lan egiteko. Eta baita ere gero lanean egiteko, horri birakaria, bat bila, barkatxak erdira, erabiltzen dira teknika horiek orduan. Horrelako teknika batekin, hasi ginen aurre ezagupenak ateratzen. Jinkana bat zer zen, batzuk pixka bat zekiten, beste batzuk ezer ere ez, beste batzuei, ez zitzaien ez da importa momentu hartan. Eta orduan, horri birakariarenekin atera genuen, jinkana bat zer zen, pixka bat bertan zegoen gauza guztiekin, orduan esan nien, presa haudete egiteko, gelditu zitzaidan, ez da egit, esan nien, baina egin behar dugu guzti honekin. Bai, guzti horrekin egin behar baldin badugu, Instagram, mugikora, horrekin pres gaude. Orduan, horrera egin genuen. Eta orduan, erabaki behar izan genuen azken xedea zein izan zen. Gure lanean, azken xedea, 2 arlotan banatu genuen. Lehen da bizi izan zen gure jinkana herrian egitea, antolatzea, baina bigarren xede bat zegoen. Eta hori da beraiei asko gustatzen zitzaiena. Hau da, beste herri batera joan behar ginen eta beste herrikoen jinkana egin behar genuen. Orduan, 2 azken xede horiekin hasi ginen ja lanea. Lehenengo gauza izan zen, galdetu genien. Kanpotik datozenei, zer erakutsi nahi diezu? Zuen herrian zer dago benetan interesgarri erakusteko. Eta hasi ziren kriston lista handia ginez. Puntu pila bat eginez, esan zizkiguten gauza pila bat. Eta orduan momentu horretan esan ginen, Eskoriatzakoek egin zuten, museoa dagoenez, Ibarraundi museoa dagoenez ondoan, beraien laguntzarekin, Eskoriatzan zehar bizita eta puntu horiek aztertu zituzten, eta ikusi zituzten zer zegoen interesgarria eta zerrez, eta Elgoibarkoak, zoritxarrez ez daukagunez museoa hartu genuen eta egun bat, goiz oso bat erritizar joan ginen. Joan ginen puntu guztiak ikustera. Ume batzuk, Elgoibarren bizita ere, ez ekiten puntu horiek non zeuden, edo zer ziren. Orduan joan ginen, ikusi genuen, aztertu genituen puntuak, eta berriro bueltatu ginen eskolara. Bueltatu ginenean, lista izugarri handi hortatikan, erabaki genuen 10 puntu hartu behar genituela. Eta 10 puntu interesgarriak hartu genituen. Eskoriatzen hartu zituzten beraiek erabakitakoak, eta Elgoibarren beste 10 puntu. Hor gauza bat argitu nahi dut. Eskoriatzen linea bakarrekoa direnez, 6. mailak bera bakarrik aurrera eman zuen. Elgoibarren 3 linea gara. Orduan, beste tutorei planteatu behar izanien, begira dago proiektu hau nirekin sartuko zarete?
batzuk pentsatu zuten, badatorra hau friki hau beti bezala, arrarokeri hauekin, mugikorra, baina sartu ziren. Orduan, guk lan osoa egin beharrean, gela batek lan osoa egin beharrean, zer egin genuen, puntuak banatu egin genituen. Gela batek puntu batzu landu zituen, beste gela batek beste puntu bat, eta beste gela batek azkenengo puntua landu zituen. Eta gero, elkartu egiten ziren ordezkariak, adostutako gauza horiek aurrera eraman alizateko. Orduan, puntuak aukeratuta genituen, ibilbidea ere, Eskoriatzan ibilbidea era batean montatu zen, ez borobil itxurakoa, baizik eta puntu batean hasi eta desberdinak izan, eta aldiz Elgoibarren egin genuena da, borobil itxura. Puntu batetik hasi eta bata bestearen atzetik joan behar ziren. Bueno, pistak idaztera joan ginen. Ja, puntuak geneuzkan, argi geneuzkan. Eskoriatzan, 10 puntu zeuden. Bertako jendea, monumentuak, hilerrian zeuden hildakoen museoak, errotasarrak, itxurriak, denetik pixka bat. Eta Elgoibarren, janaria, zegoen beste hainbat gauza, bertako famatuak, idazle batzuk, museo bat, mintxetara joan ginen, pixka bat antolatuta geneukala, idatzi beharra geneukan. Hemen beti gaude taldeko lana, oso importantea da, denei betetzen zaigu ahoa, taldeko lana, hemen bai egizela taldeko lana, Dreyfusaren bitartez, argitu genuen, dokumentu batean denok idatzi behar dugu, dokumentu horretan gainera denok ikusi behar dugu. Orduan, pistak idazteko, banatu egin genituen talde txikietan, 4-5 pertsonetako taldeetan, eta bakoitzak pista bat idatzi behar zuen. Pista hori idazteko, hor ikusi duzuena, kontrol zerrenda bat. Kontrol zerrenda da, beraiek jakiteko, guk zer ebaluatu behar diogu. Jakin dezaten, hasieratik zer ebaluatuko diogu. Eta guztion artean, erabaki genuen, puntu batzuk konkretuki egon behar zirela. Zer zen, nora joan behar zen, zeri argazki atera behar zioten, orduan, kontrol zerrenda horiekin funtzionatzen dugu. Ikasle bete dakite zer eskatuko zaien, hasierako puntutik. Lehenengoa, guk froga bezala, denon artean, irakasleak bertan egin zuen. Bai eskola batean eta bai bestean. Bakoitzak bere herrikoa. Ondoren, taldeka zeudenez, Googleen, beraien artean, konpartitu zuten dokumentu bat, hasi ziren ikerketan, galdeketetan, adituei, joan behar baldin baziren maitera galdetzen zuten, museora joan behar baldin baziren, museora joaten ziren, ean zer zegoen, orduan testuak idatzi zituzten. Testu horiek idatzi zituztenean, noski, taldekoa ziren, eta bestek ere jakin behar zuten zer idatzita zegoen edo puntu hori buruz. Orduan, Googleek ematen zuen aukera zen batzuk editatu alizateko eta beste batzuk irakurri alizateko bakarrik. Orduan, baimenak eman zitzaien beste taldeko guztiei, irakurtzeko baimenarekin. Orduan, irakurri egin zituzten, eta beraien artean komentarioak egiten ziren. Hau hobetu beharra dago, honek ez du betetzen kontrol zerrendan jartzen zuena, nik hemen gehituko nuke zerbait. Komentario guzti horiek entzun ondoren, berriz ere taldean elkartu ziren, eta zuzenketak egin zituzten. Bakoitzak bere zuzenketak. Eta testuak bertan zeuden. Testuak idatzita zeudenean, zan genien, hau nunbaiten jarri behar dugu. Lana aurrera egin alizateko, gero QR-a sortu behar baldin baditugu, orduan, oso ohituta dauden ez ezartzen. Noski, blogean, eskoletan badago propioa den bloga, baina jinkanarako sortu zen blog propio bat. Orduan, Eskoriatzan eskerrekoa eta Eskumakoan Elgoibarren sortu ziren, eta guk hor ez genuen ezer egin. Hau da, beraiek dira oso adituak hortan. Bakarrik pasaitza sartu genuen, eta esan genien, hala, aurrera, zeuek, ez daukaten nengo problemarik. Joaten dira pantaila handira, ordenagailu hartzen dute, beraiek idazten dute, testu bat idazten dute, txertatzen dute irudiak, ez daukaten inongo problemarik hori egiteko. Orduan, jarri zituzten, askotan entzun dute hemen ere da, nire iPada, nire tableta, nire lehengoa, hori ere
proiektuekin gertatzen da. Beraiek nahi zuten lehenengoak izatea, pantaila handian bere puntua jartzeko. Orduan, utzi zitzaien, egin zuten bere lana, sartu zituzten blogean informazio guztiak, 10 puntuak sartu zituzten, sarrera bat egin zuten, eta hori egin ondoren, ja publikatuta genituenean, bueno, Elgoibarren, daukagu gela egonkor bat Gautenakoa. Eta bertan, badaude ikasle bat, gure gelan, sarritan egoten dena. Autismo puntu batekin, autismo puntu desente handia, bale? Irakurtzeko gai ez dena. Baina entzuten du primeran. Orduan, esan genien, begira, testua bakarrikan idatziz baldin bada, hasier dela gure ikaslea, ez da kapaz. Grabatu behar dugu, oso ondo. Grabatu egin genuen. Gu grabatu genituen, gure blogean txartatu genituen audioa, baina hango ikasle batek esan zida, oso ondo guk egin dugu hau. Baina eskoriatzara joaten garenean, zain, arazo bat daukagu. Gu gurea plantatu dugu. Kontaktuan jarri beharko gara. Kontaktuan jarri ginen eskoriatzakoekin, eta esan ginen, begira, hasier gurekin dator ginkana hori egitera, eta testuak idatzi soilik ez dira posible. Audioak behar ditugu. Ez dago inongo arazorikan. Guk ere grabaketak egingo ditugu. Audioak, Audacityrekin. Beraiek adituak dira hortan, grabatu egin zituzten ere, eta txertatu zituzten blogean. Orduan bageneukan testu idatzia, baina zailtasuna dituzten ez bakarrik hasier bezala, beste ikasleak irakurtzeko eta testu luzeetan entzunalizateko aukera zeukaten. Bueno, grabatu genituenean, iBoxera igon genituen, txertatu genituen embed edo infram hori, eta gero, blogean txertatu eta gelditu ziren. Zan genuen, oso ondo, blogean badaukagu. Badaukagu, idatzita dena, audioak denak, baina hori ezin dugu ginkanan jarri. Zerbait jarri beharko dugu. Komentatu nien, eta QR-ei buruz, baldakizu zerbait. Bueno, hasieran entzunda zeukaten ez, hauek askar, joan zirenean etxera, esan zidaten askar, begiratu zituzten QR-ak, zer ziren, nola zeuden, QR asko pila eta agertu ziren geletan, bai, Elgoibarren, bai, Eskoriatzan, hurrengo egunetan QR-ez josita ginen. Bueno, oso ondo. Hori ikusi ondoren, esan nien, bai, baina hau zer behar dugu? Hau nola irakurri dezakegu edo? Bueno, argi zeukaten. Hau, mugikorrarekin irakurtzen da. Bale, karri mugikorrak. Batzuentzat deabrua gelan sartzea zen. Mugikorra, nola ekarri? Gu mugikorrak ekarri genituen. Inongo problema barik. Ez egon inongo problemarik. Beraiek, bazekiten zertarako ziren mugikorrak momentu honetan. QR-ak irakurtzeko. Ezen Instagram, ezen Facebook, ezen... Askotan irakarle izatik, egunkari irakurtzeko, ez bazekiten, QR-ak irakurtzeko zen. Orduan, irakurri zituzten informazioa, eta esan zuten, bai, guk horrela egin behar dugu. Beno, orduan froga bat egin genuen. Koldok esan duen bezala, daude pila bat egiteko, generatzeko, pila bat irakurtzeko, eta guk barkoderekin egin genuen. Baina hori guri ondo etorri zitzaigun. Ikasleek ere errez ikusten zuten, sortzeko eta egiteko. Orduan, lehengo barkode generatorrekin sortu genituen QR-ak, eta gero barkode eskanerrekin irakurri genituen. Barkode generatorrekin sortu genituenean, elbidea lotu, gorde, deskargatu, imprimitu. Nik horrez nuen egin ez ebez, Beraiek azkar batean zekiten nola egin bazen hori. Asko zer intuitiboak dira beraieku, baina orduan ikusi zuten, bai, elbidea hemen, txikia, ez gustatzen, handia oso ondo, basuek, beraiek egin zituzten proba. Probatu zituzten kolorekin eta zailtasunak ematen zituzten batzuetan irakurleak ez du ondo irakurtzen edo nahi zuten irudia jarri. Bueno, azkenean probatu zituzten, era askotakoak eta erabaki zuten ez txuri beltzean eta tamaina batekoak izango zirela. Plastifikatu eta gorde egin genituen ja QR guztiak. Ondoren, QR-a bagen eskan, blogean txartatu eta geneukan informazioa, eta ginkana bat egiterakoan, noski, gu gelan ginen, eta konprobatu behar genuen, gugana zetozen horiek, bidea egin behar zutenak, benetan puntu horietatik pasatuta zaudela. Eta esan genuen, nola egin dezakegu hori. Eta komentatzen, eta Instagramen bitartez. Instagram bitartez, esan nien.
galdetu nien, zenbatek Instagram, esan nien, beste, bai, klase erdia baino gehiago Instagram zeukaten. Esan nien, begira, oso errez, zu, arbelera, ni zuen tokira, hemen adituak zeu esarete. Beraiek, azkar batean azaldu ziguten beste guztiei, begira, hau argazki ateratzen baldin bada, hemen igoko duzue, hemen, oso ondo. Mugikorrak ekarri zituzten, Instagrameko kontuak sortu genituen, bai Eskoriatzakoek beraien kontuak, bai Elgoibarreko gurea, eta frogak egin genituen. Eskolatin zehar joaten ginen, ordenagailua zeuden gelan, talde bat joaten zen, bidaltzen zuen argazkia, gustatzen zait, oso ondo. Gelara etortzen zen, eta hurrengo taldea joaten zen. Ja, aditu bihurtu nindutenean, ze beraiek aditu ziren, zan genuen, bueno, guzti hau frogatu behar du. Frogatzeko zer egin genuen? Eskoriatzakoak abilagoak izan ziren. 5. mailakoak bidali zituzten. 6. mailakoak eginda zeukatenez, esan zieten, 5. mailakoak, joan zaitezten mesedez, jinkan hau egitera. Eta 5. mailakoak, hombre, mugikorra zeukaten. Instagram, esan zuten, bai, inongo problemarik, bai. Eta orduan, zirkuitu egin zituztenean, konprobatu zituztenean, arazorik zegoen. Arazoak zeudenak, beraiek konpondu zituzten. Gu 3 gela ginenez, esan zidaten, ez ditugu besteak bidaliko, gu goaz. Bestakigunez beste puntuena nola di joan, gu goaz. Bueno, gu joan ginen probatxera gure jinkana hori. Gure 4 puntuak, besteen puntuak. Eta berdin, dira oso zorrotxak. Beraienekin ezain beste igual. Baina beste taldekideki, hemen ez du jartzen hau! Bueno, zuzendu, esango diegu. Joan ginenean gelara, esanen begira. Berai beste gelakoei esan beharrean, zuek prozesu guztia dakizuenez, eta zuek egingo duzuen elkarlan hau, zuzendu ezazue zuek. Zuten inongo problemarik izan zuzentzeko. Beste batzuetan, esaten baldin badiozu, zuzendu behar duzu, zuzendu zuten, segituan gainera, zuzendu zituzten. Arazo guztiak konpondu zituzten. Ibilbidea frogatu genuen. Ibilbide hortan frogatu genuenean, nik esan dizuet Eskoriatza Elgoibarren gautena gela badagoela egonkorra eta gurekin hasier dago. Buelta etorri zen. Eskoriatzatik deitu zidaten. Guk Aspazeko gela egonkorra daukagu. Eta ibilbidea egitera gurekin 2 ikasle datoz. Gurpildun aholkian. Esan genuen. Ondo, beste egun batean, gure ikasleekin hartu, eta berriz ere ibilbidea egitera joan ginen. Baina oraingoan frogatu behar genuen, gurpildun erroberekin ibilbidea egin zitekela. Eta egin ezin bazen tokietan, alternatiba bat sortu behar izan zuten. Eta beraiek, hortan inongo problemarik ere ez. Bazekiten, gugoa sasierrekin, eta nahi dugu berak parte hartzea, eta Elgoibarrekoak nahi zuten ere, Aspazekoak zetozenean, ez izatea inongo arazorik. Beraiek ibilbide osoa egiteko aukera izatea. Orduan, plantatu genuen, ikusi genuen, hor momentu batean ere egon ginen apuntatzeko gauza batzuk, eta Elgoibarreko udaletxeari esan, begira, jinkana sortzen ari gara, eta arazo hauekin sortatu gara. Kotxea gaizki aparkatuta daude, espaloi honetan altu ere dago, orduan, esan genuen, bueno, hori 2. pausu bat izango zen. Ibilbidea egin genuenean puntu batzuk, hor ikusten duzuen bezala, pixka bat jakiteko ze puntutan pasatuak zeuden edo ez zeuden pasatuak, beraiek. Gero bizita prestatu behar izan genuen, eta hortarako ere kontrol zerrenda bat erabili genuen. Kontrol zerrenda bat, bai, irakaslei emateko, edo helduei, hemen izan zen beste gauza bat. Guk irakasle batzu joan ginen, baina talde asko ziren, orduan gurasoi eskatu zitzaien laguntza. Esan genien begira, beste herri batetara joan behar gara, eta eskertuko genezueke gurekin jinkana bat egitera etorriko gazinate. Eskoriatzan zoragarri gurasoak etorri ziren. 4 bat edo guraso apuntatu ziren, eta beraiekin talde handia asko ziren, irakasle batzuk eta gurasoak, talde arduradun bezala. Elgoibarren esan nienean irikaslei,
bai, gurasoak apuntatu zirenean esan zieten, ez, zuek esatozte gurekin. Orduan irakaslea joan ginen. Eta, bai, eskoriatzera joan ginenean eta bai Elgoibarrera joan ginenean, taldeak arduraduna ziren. Talde bat, beste talde baten arduraduna zen. Irakaslei ematen zieten sobre batean, zer egin behar zuten, emergentziako telefonoa, QR-ren bat ere galtzen baldin bazen, edo desagertua baldin bazegoen, eta gero, esaten zieten, zein zen, Instagramekin lotuta zegoen kontua. Eta Elgoibarrera etorri zirenean berdin. Eman genien sobrea, mapa bat, pixka bat galdu ez ibiltzeko. Eta gero ja bizitagune etorri zen. Bizitagunean, zoragarri, autobusean, denok zain, egin zigute Kriston Harrera joan ginenean Eskoriatzara, importantea, elkarrekin bazkaldu genuen. Baina horre baino importanteago, gero WhatsApp taldeak beraien artean sortu zituzten. Eta nik konturatu gabe beraien artean harremana jarraitu zuten, eta gaur egun oraindik jarraitzen dute beraien artean. Bueno, guzti hau gero ebaluatu alizateko. Ebaluatu alizateko Ovidio zen, usten dut. Bai, aurretikan errubrikei buruzkoa esan du. Guk ere errubrikak erabiltzen ditugu. Prozesu osoan ebaluatu alizateko. Baina ez bakarrik ikasi dutena, ez taldeko lanei buruzkoak, edo gramatikari buruzkoa ere, edo behar baldin badugu denporaren antolaketari buruzkoa ere, errubrikak ere erabiltzen ditugu. Ikusten duzu errubrika horietan 4 puntu daude. Denok egiten dute zerbait, batzuk agian hasten egongo dira, eta beste batzuk beti egongo dira 4. posizioan, baina beti. Eta bukatzeko alderdi positiboak eta alderdi negatiboak. Alderdi positiboak hor dituzu. Lehen da bizi, eskolen arteko lan izan da. Hau da, eskola desberdinak, kilometroetan banatuak daudenak elkarlanean egon dira. Elkar ezagutu dira eta parte hartu dute. Ikasleak dira protagonistak. Irakaslea oso gutxi. Eta horrez gain, ikusten zuen bezala, importante iruditzen zaida hirugarren puntua. Guztiz motibatuak daude ikasleak. Ez daukate inongo problemarikan, implikatuak, talde lanerako desiatzen. Eta parte hartzea handia. Eta horrez gain, askatasuna, egiteko nahi duguna, aurrera, atzera edo probatzeko. Inklusiboa da, guztiz, ikusi duzue. Gautenakoei kontutan euki zitzaien, baina betidanik. Azpazekoei ere, beraiek bazeuketen oso argi, gurekin parte hartu behar dute, gure gelakoak dira. Gurasoak erakartzea eta gurekin egitea ere, izan zen kristona, beraiek ere plantatu zutelako, joe, momentua da ere zuekin parte hartzea hainbat gauzetan. Herriko ondarea eta ezagutzea importantea da, ze sarritan pasatzen gara kaletatik eta ez dakigu zer dagoen, eta azkenengoa, mugikorrak ez direla deabroak, eskoletan sartu daitezkela, erabilgarritasuna guk erakutsi behar diegula. Zer dagoen egokik daude gauza pila bat, orduan posible dela mugikorrekin lan egitea inongo arazori gabe. Eta alderdi negatibak ikusten dituzue gutxiago dira. Eskola gutxi parte hartu genuen azkenean. Talde bat ginen eta azkenean 2 eskola geratu ginen bakarrikan. Orduan, espero dugu hurrengo konbokatorietan eskola gehiago parte hartzea. Eskertuko nizueke zuek hemen parte hartzea. Gustatuko litzaiguke urrutirago ere joatea. Beste gauza bat da irakasleon beldurrak. Zuek esaten diozuenean irakaslei, mugikorrak Instagram, ja da, zer zabiltza esaten, mugikorrak Instagram, zer da hori? Bueno, azkenean beldurrak kentzen dira. Eta azkenik, egunero entzuten duguna, konektibitatea. Sentitzen dut, guk ere arazo berdina daukagu. Eta bukatzeko, ikarleek sortu eta egin zuten bideo bat, pixka bat beraien prozesu eta egunerokoa. Mi esker. 3 minutuko bideo bat dago, Bai, musika hori da.
only kin. Face to face in secret places, feel the chill. Hemen dago, bai. Efectivamente. Hori da, importantea da bestea, Baina... Hode betiko, martxan jartzen duzu Bueno, bitartean norbaitek galderaren bat edo nahi baldin badu egin. Galderarik? Bueno, orduan bukatuko dugu, mila esker, aukera auki dugu benetan geletan nola gauzatzen da, edo nola gauzatu daiteke ikasten nahi gehan edo ikusten nahi gehan gauza guzti horiek, eta era simple eta bikain batean. Eskerrik asko zuei. Mila esker.